Kaixo, gaur Diomaniak jolasarekin atorkizue. Piratatak ezagutzen badezue, ikusiko dezute berdina dela, baino jolas honetan sorginak, maitagarriak eta gazteluak izango ditugu. Goazen ikustera. Instrukzioak hainbat hizkuntzetan, beti bezala, marka honetako jolasekin, gazteluko zatiak, diamanteak, maitagarriak, gazteluak, diamante pila, maitagarriak eta sorginak. 8 sorgin izango ditugu. Goazen partida bat simulatzea. Zer egite dute sorginek? Kartak lapurtzen dizkigute. Sorgin bat ateratzen den bakoitzean, 3 karta lapurtuko dizkigu. Diamanteekin kartak eros ditzakegu. 3 diamanteekin karta bat erosi dezakegu. Eta gu bitartean gaztelua osatzen joan beharko dugu. Beraz, goazen hastera. Zertan datza jolasa? Hemen 2 pertsoneko partida bat simulatuko dugu. Orduan, erdian jarriko dugu karta mordoa eta pertsona batek karta bat hartuko du. Bale, diamantea. Utzi hemen ikusteko. Zer egin behar du orain pertsona honek? Karta jarraitzen hartzen jarraitu dezake barkatu edo plantatu egingo da. Zer egingo duzu? Jarraitu. Bale, berak jarraituko du kartak hartzen. Jolas honetan estrategia ere lantzen da, gero esango dizuet zergaitik. Gaztelu berdearen pieza bat atera du. Beraz, bere gaztelu kolorea berdea izango da. Beti izango da bere gaztelu kolorea gardea, galtzen badu ere. Jarraituko duzu edo plantatuko zera? Jarraituko. Bale, jarraituko du kartak hartzen. Maitagarri bat atera zaio, gorde egingo du. Zer egingo du maitagarriak? Sorgina atera ez gero, ez dizkiogu 3 karta, ez badugu nahi behintzat, eman behar. Maitagarri hau komodin bat bezalakoa da, eta maitagarri honekin sorginak ezingo dizkigu kartak kendu. Oraingo zorrutziko du. Jarraitu edo? Jarraitu. Gaztelu urdin bat. Bere kolorea esan dugu berdea dela. Beraz, gaztelu urdina gordeko du, gero sorginari emateko, edo beste jokalari batek pieza hori erosteko. Jarraitu. Beste maitagarri bat. 3 maitagarri bakarri daude. Beragia da 2 ditu. Ez nahi jarraitu. Ez du jarraitu nahi, beraz. Claro, oraindik ez da sorginik atera. Jarraituko balu, aukerak asko ditu sorginak ateratzeko. Begira, ze ondo egin duen. Neri sorgina. Sorginak berez 3 kartak kentzen dizkigu. Nik ez dudan ezer oraindik ezer, ezin dit ezer kendu, beraz hor gelditzen da. Sorgina ateratzen denean, turnoa galtzen da bai edo bai. Hurrengo pertsona. Hartu, karta. Urdina. Ez da beria, jarraitu egingo du. Beste diamante bat, jarraitu egingo du. Beste diamante bat, jarraitu egingo du. Sorgina. Bale, sorgina atera zaio, beraz 3 karta eman behar dizkio. Baino, maitagarria duenez, maitagarri bat hartu, eta, jazta, maitagarri batekin, ez dizkio kartak kentzen. Eta nire txanda da. Diamantea, horia. Nire kasuan gaztelu horia eraiki beharko dut. Jarraitu egingo dut. Diamantea, beste hori bat, maitagarri bat, urdina. Zergaitik esate dizuet estrategia lantzen dela. Oraingoz, 2 sorgin atera dira. Guztira 8 sorgin daude. Sorgin gehiago atera balira, arriskatzea errexagoa da. Hor sartzen da estrategia. 2 bakarrik atera dienez, bastante aukerago hemen beste sorgin bat egoteko. Beraz, nik paso egingo dut. Hartu. Sorgina, begira ikusten. 3 karta eman behar dizkio sorginari edo maitagarria erabili. Maitagarria erabiltzen du, eta nire txanda da. Nik orain 3 diamante ditut. Berak pieza hori bat izango balu, erosial izango nioke. Jarraituko dut. Maitagarria detenez, arriskatu ingo naiz. Sorgina, maitagarria emango diot, eta hurrengo pertsonan txanda. Diamante. 3 karta, orain bai, eman behar dizkio, bere 3 karta, adibidez, pieza hauek, eta diamante bat. Eta nire txanda. Berdea, nik ez dudanez berderik, aldebo batera utziko dut. Sorgina, 3 karta emango dizkiot. 2 pieza eta diamantea. Hurrengo pertsonak. Hartu. Diamantea. Berdea, beste pieza bat. Bueno,
Vale, nire pieza hartu du. Segi jarraituko zu hartzen? Sorgina, 3 pieza eman behar dizkio. Eta kasu hontan nire pieza, nik erosteko aukera nuen diamantekin, eman egin du. Beraz, buelta oso eman arte nik ezingo nuke lehertu. Hori, imaginatu, guazen imaginatzea pieza hau berak duela. Eta, orain nire txanda da. Orduan, nik karta hartu beharrean, diamanteekin, horia erosiko diot, eta partida irabaziko nuke. Beraz, hau da jolasa, jokatu, probatu eta gozatu.